Azken hiru mendeetako egunik garrantzitsuena bizi izan zuen Eskoziak pasaden ostegunean. Estatu berri bat eraiki, ala Erresuma Batuaren baitan jarraitza erabaki behar zuten bere herritarrek. Galdera argia zen. Eskozia herrialde independentea izan beharko luke, eta aukerak bi besterik ez. Bai, ala ez. Eskoziarrak era masiboan joan ziren bozkatzera, eta 186%-ko parte hartzea erregistratu zen. Eta lan egun arrunta izanagatik, kaleak hartu zituzten baiezkoaren zein ezezkoaren aldeko ekintzaileek. Edinburgoko kaleetan barrena, Eskoziarrekin batera, Europako estaturik gabeko hainbat nazioetako herritarrak zeuden. Tartean euskal herritarrak, dantzan eta kantuan. Eta baita herrialde katalanetatik, kotxe honetan joandako lau suhiltzaile. 15 ordu izan zituzten Eskoziarrek botoa emateko, gaueko 10ak arte. Eta zenbaketa hasi aurretik, baikorra gari ziren independentziaren aldekoak. Tomorrow, an independent Scotland. The Scottish people are not stupid. They will vote yes. Gau osoan zehar luzatu zen kontaketa mantxoaren ostean, goizeko 6ak aldera iritsi zen emaitza. A valid vote cast yesterday by the people of Scotland in response to the referendum question, should Scotland be an independent country, were in favour of no. Eskoziako lehen ministro Salmonek berehala onartu zituen datuak. I accept that verdict of the people and I call on all of Scotland to follow suit in accepting the democratic verdict of the people of Scotland. Hortik gutxira egin zuen agerraldia Cameronek, Erresuma Batuko lehen ministroak, eta Eskoziarako botere berrien proposamena berresteaz gain, estatuko gainerako nazioetarako ere egin zuen eskaintza. Just as Scotland will vote separately in the Scottish Parliament on their issues of tax, spending and welfare, so too England, as well as Wales and Northern Ireland, should be able to vote on these issues. Urrengo goizean, gris eta lanbrotxu esnatu zen Edinburgo. Normaltasuna nagusi zen, eta egunkarien azal eta horriak salbu, desagertuak ziren erreferendumarekiko erreferentzia gehienak. Arratsaldean ezustean bere dimisioa iragarri zuen Salmonek, independentismoaren lidergoari buruzko eztabaida zabalduz. For me as leader my time is nearly over. But for Scotland the campaign continues and the dream shall never die. Iluntzean eskuin muturreko unionistek ezezkoaren garaipena ospatu zuten Glasgown, gerora istiluak eraginez. Horrela amaitu zen erreferendumaren osteko eguna, eta ikusi beharko da Londresek iragarritakoa noiz eta nola betetzen den. Bitartean independentistek ez dute aterik isten, eta etorkizunean ametsa beteko dutela sinetsita daude.